De Valde Festa! Preparatzen de! Ezerrez eta festa. Ostiraleko bonus traka. Aeka. Gaur, Uxue Apaolaza Larrea. Nik nahi deta! Biluztu egin zen maitasun gutun batean, eta erantzun omen zioten. Erantzun gutuna. Nire existentziaren eremu adeitsu batean kokatutako konplize estimatua. Esku finez, baloratzekoa den estilo epistolar baterez zabarrez ondu duzun idatziaren irakurketaren ostean, are esangabeko urriak arretagai izanik, baiezta dezaket egoerak eskatuko lukeen zure gainerakoan buru argitasun zorrotza. Era xamurrean, erreakzio kimiko multzo batekiko mendekotasunaren biktima dela, eta zure zentzumenen balioespenen gehiegizkotasunaren frogatzat ardaitekeela, zure baiestapenen arteko errealitatearekin bat egiten ez duten egitateen zerizana eta kopurua. Idatziak, zeinak irakurlearen arretaren gehiegizko ustiak eta eskatzen duen, maitasunaren ikuspegi idealizatuarekiko gehiegizko atxikipenaren eraginpean egotearen jitea du. Nire izatearen ederreste realitateari ez lotua, ezaugarritze hiperbolikoa eta esan dezagun, bere balioaren neurriaren nozio orekatua duen edozein banakorentzat jasaten zaila medio. Partekatzearen eskuzabaltasuna eduki izana estimatzekoa den zure maitasunarekiko hausnarketa konplexuaren baitan nabarmentzen da gure bitasunaren desoreka behinena. Zeina den, gure banakotasun bakoitzaren arreta ekarpenaren munta eta haren eraginpean igarotzeko prestasuna dugun egunaren ehunekoa. Gauzak horrela, esan liteke hauek direla bata eta bestea hein desberdina jorratzera lerratzen garen aferak. Edozein bide digital edo analogikoren bidezko elkartrukean maiztasunaren dentsitatea eta erregulartasuna. Arreta eta beraz, memoria baliabideen inbertsioaren ehunekoa. Luzera gutxi askoko genitalen igurzketak, digestio bidearen astapenean irensketarako erabiltzen ditugun atal malgu berberez. Maitasuna fisikaren alorreko aldagaiez zedarritzeko ahaleginean kokatzen da zure okerra, nire uste apal eta xalotik. Zein bizitzak eskaini didan eskarmentu luzearen argitara. Nire izatea ezaugarritzen duen alderraitasun alabearrezkoa oinarri hartuta, eta maitasunarekiko ikuspegi xeheago baten eta arima libreentzat ahalduntzaileago baten bidean, nire itxaropen da nire maitasun neurritxuagoak, eta arrazoiaren aintzatespen handiagokoak ahalbide dezala zure nolabaiteko ongizatea, naiz eta zure asetasuna ez guztizkoa izatera iritsi. Eta zuri egotzitako hitz hiperbolikoen eremura irristatzea ekiditen ahaleginduz. Esan dezaket nire kezken erdigune dela orain nire kontzeptuekiko zure ulermen maila. Horien interpretazio egoki batek baino ezingo baitu ahalbidetu bibion arimen sosegatzearen eta ongizate solidarioaren erdi este osoa. Izango baitu, onbidean guztiz etengo ezten gure elkarreraginak bestearekiko nozio aktibo eta sentibera bat. Hitzaren interpretazioak hain pluralak izan daitezkenaren kontziente bihurtu ondoren. Ezin dezaket maitale arrunten nornori kutxunaren zehazkabetasunarekin agurtzearen okerra egin. Beste behin ere. Lerrootan esandakoaren argia nahikoa izango alda zure izatea eta nirea ekiteko atarian dauden jardun elkartruke berriaren orekarako. Distantzia erdiko zure bidaide berezi askea.